Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zautsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitza dutiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea gurean haren horoko gizonei, baina mugilea zen dugulako, gorazu, elinkatu azu, gorespen zuri, hauspen zadur eskerrak zuri, jainko jauna zeruko ere, jangoiko aitan zuzkiratuna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren doz aitaren seme, zuten zen munduko pekatua, erruki jauna, zuten zen munduko pekatua, zuten berea, aitaren eskuinatean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren amen. Egin dezagun otoituz, begira jauna zure sarbitzariei, eta emaizkiezu ugari zure graziaren doaiak, fedeak esperantzak eta maitasunak indarturik, zure aginduetan erne iraun dezaten, zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremías profetaren egunetik. Zoritxarrekoak, nire barrekoak dira, galtzen eta sakabamatzen dituzten hartzaiak, nire jauna. Horregatik, onera nintu zaie jauna, Israelko jangoikoak. Nire herria zaintzen duzuen hartzaiok, zuek sakabamatu eta galdu dituzuen nire herriak, eta ez duzue haien ardurarik izan. Kontu eskatuko dizuet, zuen eskakiariaren dio jauna. Neronek bituko ditu nire hartalean ondara. Nik sakabamatu nituen korbate guztietatik. Bere gararetara ekarriko ditut berriro, eta hasi eta ugarituko dira. Zainduko dituen hartzaiak sortuko dizkie. Ez dira inoiz beldurtuko, ez ezutuko. Bat ez dakarduko, dio jauna. Begira, badator eguna dio jauna, eta Dabidi legezko musik bat sortuko dio. Errege zentzutunak izango da, eskubidea eta zuzentasunak ezarriko ditu gurean. Haren egunetan, Juda salbatuko da, eta Israel ezkari gabe biziko. Eta hau izango du izen. Jauna, gure zuzentasuna. Jaunak esana, San Pablo apostoloak Efesutarrei. Senideok, orain Jesu Kristongan zaudete. Lehen urruti zeudetenok,
bi herriak. Haiek bereizten zituen desioa, gorrotoa. Bere haragiaz urraturik. Berezko indarrak kendu die legeari eta aginduei. Bakeak eginez. Bi ziren haietatik gizon berri bakarra sortzeko. Bi herri haiek Jaungoikoaren bekatu zituen gurutzearen bidez, gorputz baten biduz, gorrotari berenak heriotza ematen ziolarik. Etorri zen eta bakearen berri ekarri zuen. Bakea zuei urrutikoei eta bakea hurbilekoei. Horrela, beraren bidez, dugu batzuk eta besteok sarrera aitarengana espiritu bat berean. Jaunak esana. Aleluia. Aleluia.
sortu eta Andre Maria Virginia gandik jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua gurutzean iltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aital guztirunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan estu eta larri bizi diren guztien alde. Jangoikoak laguntza eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Paulina Ansorena, Domingo Jauregi, Josefina Sestodain, Francisco Ugalde, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesus maite, batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jaiko jauna, itun zaharreko opari guztiak beren betera ekarri dituzu gurutzeko opari bakarrean. Onarrezazu eta santu egin zure zerbitza dion eskaintza. Abelena berinkatu zenuen bezala, eta bakoitzak zu goresteko eskaintzen duena guztien salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu, jangoikoa guzti du beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizi eman ditu. Eta zugan aigoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorantzarre hau. Kanta dezagun,
bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiokotatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondo berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiokotatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarria. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta higako guztiak bereziki, Paulina Ansorena, Domingo Jauregi, Josefina Sestorain, Frantzisko Gualde. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean, gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure erara, zerretazena, santu izabere izabere, etorre izabere denbora, egin bere izabere naia, zerua zera gure ere, emaia zutako egotako obia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen dien ezkero, eta ez gure atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskartekatutik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaitu dela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuen, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik joan gabe, emaiozue pakea gara. Jangoikoaren bindotza, Ona hemen Jangoikoaren bindotza, ona munduko merkatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoi. Zaude beti Jauna zure herriarekin eta sakramentu hauen graziaz bete dituzunei, emaiezu beren izatez zaharra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesukristo gure Jaunaren bitartez, Jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte Jaunaren batean.